bederatzi da gaur, beste saio bat daukagu orain ere San Ferminetan, eta gaurkoan beste gonbidatu bat daukagu, ez da Iruñe? Hori da, San Fermin egunak aurrera darraite, eta gaurkoan gure lehenengo elkarrizketatua Endika Legarra dugu, euskaltzalea, eta aurten San Ferminak beste modu batez bizitzen ari zara, ongi etorri Endika. Eskerrik asko. Eta esan dugun bezala, Endika modu ezberdin batean bizitzen ari da San Fermin hauek zergatikan. Ez da urten bakarri, laugarren urtean jarraian da, Naranjito lanean nabilena, babes zibileko laguntzaile moduan, hor Labriteko aldapan, eta arratsaldero hortik pasatzen bazarete hor ikusiko nauzue. Kontu gozu pixka bat, zer motatako lanak egiten du Naranjito pertsona batek? Postu desberdinak daude eta postuaren arabera egin beharreko lana desberdina da, nik nireari buruz egingo dizuet. Ni hor Labriteko aldaparretan nago, hor egiten dena da, oinezkoentzat itxi egiten da eremua autobusei bidea irekitzeko, bertan autobus asko pasatzen direlako, eta beraz gure lana da nolabait bide hori hutsik mantentzea, jendea egiten den rotonda horretan ez sartzea, eta gero kotxeek berez gehienek ezin dute igo, baina badira banatzaileak edo bertan bizi direnak eta biei nolabait alde zaharrerako bidea erraztu behar diogu eta esia ireki. Eta gero zarantzekin etortzen den jendeari zarantzaiek argitu, non dauden toki batzuk, ordutegiei buruz, Biabesen ordutegiak eta hori da gure lana. Eta aipatu duzu, ez dela urten bakarrik, laugarren urtea dela, eta baduzu horrelako anekdotaren bat edo gauza kuriosoren bat bizitzea tokatu zaizuna? Esan bezala laugarren urtea dut eta lauetan ordutegi eta toki berean egon naiz. Hala anekdota bereziren bat, haintxe bertan ez da bururatzen. Beti daude, egia da gian arratsaldeko txanda pixkat gauekoa baino lasaiagoa dela eta ez dagoela horrelako jaleo handirik, baina beti bada baten bat, edo kotxeren bat buru gogor jartzen dena eta igo nahi duena bai ala bai, edo oinezkoren bat edo mozkorren bat edo horrela ez, eta horrelako ekin aritzea tokatzen zaigu, eta egia da noizean behin pixkat entretenitzeko eta gero hitz egiteko eta ongi etortzen dela. Orokorrean, komentatu duzu, jendeak ere zalantzak izaten dituela, orokorrean zein motatako zalantzak jasotzen dituzute? Askotan izaten dira kanpotarrak, bai estatuko batzuenak edo atzerritarrak, eta izaten dira askotan zezenen inguruan, nola egin daitekeen plazan sartzeko edo entzierroa ikusteko goizean eta bar. Eta bestela, asko galdetzen dute Biabesa non gelditzen den, denbora guztien dago jendea horri buruz galdezka, eta gero hori izaten da batez ere, bi gauza horiek batez ere. Eta elkarrizketari amaiera emateko edo, atzoko egunean euri zaparra da itzela izan genuen Iruñan eta Iruñerri osoan, eta hor WhatsAppetik eta Twitterretik hainbat irudi ikusteko aukera izan genituen, eta asko zu lanean ari zaren tokitik gertu izan ziren, horiek ikusteko aukera izan zen. Ez genuen aukera izan, eta gainera nolabait hori justo tokatu egun gure txandan, eta hasieran arregon ginen euripean bustitzen, eta azkenean hor badugu etxitxo bat edo, eta azkenean hor sartu ginen ez iztelako kanpoan egon, eta arte batez hor egon ginen, eta bideoak iristen zitzaizkigun mugikorretara, eta hemen ondoan da, baina guk ez genuen ikusi. Justo beste puntan zen, baina bai, atzoko eguna nik izango nuke aspaldi ez dela horrelakorik gertatu, nik bintzen ez daukatu horrelako euritorik San Ferminetan. Endika, plazer bat izan da zurekin hizketan egotea eta pixkatera gauzak argitu dizkiguzu. Ikusi dugu trikitisa ekarri duzula eta orain justo joan barko zara, ezta? Orain, egongo nahi zerratu bat jotzen, gero orduitan berriz lanera sartu behar dut, baina ordura arte bintzat, egur pixkat ematen diogu. Ongi, aurririk egiten ez. Hori da, ea ostarteak eta animo eta disfrutatu geratzen diren egun hauetaz. Eskerrik asko berdin zuek ere disfrutatu eta ongi bukatu San Ferminak. Mila esker.
Oraingoan beste elkarrizketatu bat daukagu gurekin, Pamplonexako kidea da, Iñigo Aldunate daukagu gurekin. Kaixo Iñigo, zer moduz? Ongi, nagoaz horrera, poliki. Nola doaz ja San Ferminak? Bueno, guretzako gogorrena pasatu da, ez? 6 zazpian izatu dugu lanik handiena. Eta, bueno, orain da beste martxa astean zeharkoa, eta, lasai xago gabiltza. Aurten urte berezia izan da Pamplonesaren dako ez, urte hurrena eta gainera txupinazoa botatzeko ohorea izan duzue. Nola bizi izan duzue jaien hasiera hau? Oso berezia izan da. Urte osoa izaten ari da oso berezia, horrenarena ez. Baina San Ferminak bereziki ez, justo txupinazoa esan zutenean bota behar genuela, eta azkenean jarratzen ari gara mundu guztiaren babesa, maitasuna, eta izan da pixka bat ez da gailurra nola behit ez, txupinazoa botatzea oso berezia izan da. Bena da, denok ezin izan ginela balkoietara igo, toki arazoak biderata, baina denok sentitu genuen ere bihetzarekin hor goian ginela eta oso berezia eta polita izan zen bai. Prozesioan ere, posatzen dut, egun berezi izan zela zuretzatete, batez ere urte hurrenaz, santuaren inguruan ibiltzea, jendeak txaloka zuei kostean. Bai, egia da, banda beti oso maitatu izan dela Iruñan, ez? Betian nik urte batzuk bada mantzaldia bandan, eta beti somatu izan dugu hori, baina aurtengoa ere bereziagoa izaten dira. Normalean beti ikusi izan dut jendea santua pasatzen denean ibiltzen dena eta baina aurtengoan eta lehenago, aste batzuk lehenago egin nuen ifogeko kalejira hortan eta jaialdian, jendea ukitu egiten zen gu pasatzean ere eta jendea nolabait arro dago ere osorako banda bat izatearekin hemen Iruñan eta San Ferminetan zerezunik ez ari gehiago. Bai, esan daiteke ez, erraldoi eta buru handiekin batera Pamplonesa, San Ferminetako eta Iruñeko ikur garrantzitsuak direla. Oraintxe bertan Endikale Garrarekin egon gara, bera naranjito bezala lanean ari da, baina zuek ere zuen modura, zuen instrumentuekin lan egiten duzue San Ferminetan eta oso programazio estua daukazue. Nola da Pamplonesako batek bizi dituen San Ferminak? Bueno, talde handia da, azkenean 50 kide daude, eta gero hortan bilakara bat gertatzen dela, ez da berdina bandan egotea 20 urterekin, ez? Familiarik ez duzularik, eta edo orain nire egoeran esaterako, ez? Familia dugala etxean, eta parrandaren kontuak aldatu behar dituzula derrikorrean, ez? Beti txertatzen duzu hori mandaren erikizun. Gaztetan parranda gehiago egiten dituzu, gauean, bueltatu etxera, gutxa bat hartu, jantzi, janetara joan, orain ja, holakorik ez dugu egiten, gehiago parranda egunez egiten dugu, aldugun tarteetan, eta bandan denetari dago, badira gaztetxoak, badira entusiagoak garenok, beste bat dira jubilatzear daudenak, orduan horren arabera bakoitzak gozatzen du alduen moduan, baina beti ere, Pamplonexari dagokion tarte hortan, maila eta burua jarra, eta bihotza. Justo San Fermin erdigunean gaude, guztiak bederatzi da, hurrengo egunetarako zer motatako programazio daukazute prestatuta? Bueno, hemendik aurrera, nolabait ja zazpia pasata, janak jote ditugu, goizeko zazpia laurgutxitan, zazpiterriak arte, eta gero atxaldez mandoekin desfile hori plazaraino, eta gero zezinketan lasaixiago da egitizuna, egun hauetan, 14 bitartean, baina gero egia da, omen aldiz betetako gitaragua hitzak nahi garela honetan ez, esaterako badugu Pinente Horren Zierraren inguruan omen alditxo bat, Diana baten ibilbidea aldatu behar dugu bukatzeko zezen plazan bertan, eta bertan omen alditxoa hori etzi izango da, 11an. Gero, hor bertan, oberen beinakoek egiten digute ere omenaldia, gombidatu gaituzte haien bazkide eguneko bazkarira, balortera jongo gara, gugu ere zertxo bai, Napardik ere emango dugu Galliko saria, eta azkenean egunero dago zeo zer berezia urte honetan. Oso agenda estua duzue, baina zuen eguna oso goiz hasten da. Batzuk
kalean harrapatzen dituzue, ba, aurreko gaua oraindikan jarraitzeko asmoz, beste batzuk zuzenean zuekin ba, egunari hasiera ematera hurbiltzen dira. Nolakoa da sentsazio hori dianetan bizi duzuena? Gaur bertan pentsatu dut oso berezia da, elkartzen dira bi giro horiek, gauekoa eta egunekoa. Eta justu gaur Dianaren herrian 7:05 izango ziren, eta izan da ur bat bezala, argiak itzali egin dira, bai? Justu adierazita eguna dela, orduan hor ematen du ja gautxoriak joandatziela etxera, eta jarraitu bat zutela horiek, baina hori gertatu da Diana barruan, zenean denak elkartzen dira, eta giro oso polita sortzen da, bai, gu ere jendearekin kutsatu egiten gara, animatu egiten gara, haiek bezala, eta uste dut giro berezia sortzen dela Dianetan. Badago zuretzat San Ferminetan, jaietan dagoen momentiko horietako bat bereziren bat? Asko dira, ez dakit. Niretzako igual bereziena txupenazorena da. Azkenean bakarra delako, lehenengo egunean, mundu guztia gogoz dagoelako, eta gero beste batzuk, Dianak errepikakorrago dira, azkenean egunero dago Diana bat, eta orduan badira errepikatzen diren gauzak, Baina, bueno, edozein tartetan gertatzen da bitxikerieten bat. Eta, bueno, elkarrizketari amaiera emateko, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuk, edo gure ikusentzuleak zuek zuen emanaldiren batera gonbidatu nahi baldin badituzu edo Dianetara, ze ni hortik txoritxo batek esan dit, normalean 7:00 lehenengoa izateagatik eta bai 14 goizekoa azkenekoa izateagatik bereziak izaten direla, ez dakit. Bai, 14koan beti prestatzen da sorpresaren bat. Agurra, hurrengo urteraino, orduan ezin du aurreratu, hori da beti sekretupean horregarren zerbait. Horregatik, animatuko ditut ikusle guztiak, batera, 14ko Diana, eta orduan ikusiko dut sorpresatxo prestatu. Badakizu, Jon, 14ean goizean goiz jaiki beharko gara, Pamplonesa den azkeneko urte honetako azkeneko Dianak entzutera eta ikustera zer sorpresa daukaten guretzat gordeta. Bai, saiatuko gara bertan egoten, albaldin bada. Gutxienez guk zorte hona opo dizugu festa hauetan oso ongi pasatzea eta hurrengo urtera arte berriz ere hemen ere bertan egotea. Berdin. Mila esker gurera hurbiltzagatik. Bueno, Jon, eta orain jarraian peña bateko kidea izango dugu, Arkaitz da bere izena, eta peñak azken finean, zuk nik baino hobeto jakingo duzu, jai hauen esentzia direla alde batetik, agian Pamplonesa eta Burua Handi eta erraldoiekin batera, klabea. Bizitza ematen diote jaiei eta eskertzen da horien lana, eta berarekin hitz egingo dugu hurrengo eskerrezketan honi buruz. Gero arte. Beno, Jon, eta gure elkarrizketa saioarekin aurrera egiteko, hemen dugu Miguel Garrote, Nafarroako Saskibaloi Federazioko kidea. Egunon eta ongi etorri. Egunon, Iruñe, egunen, eskerrik asko. Bueno, duela urte pare bat, gazte saiarekin eta kultura alorrarekin batera, hainbat federazio, kirol federazio, amankomunean gune bat eratu zenuten, kirolari deitzen dena. Hala da. Konta iguzu pixkat zertaz? Aurreneko urtean lehenengo aldiz egin zen, hor Fosos de la Medialunako lekuan, eta azkenean hor bagaude federazio asko, non aurrentzako 8 eta 14 urte bitarteko neskamutientzat aktibitate desberdinak proposatzen ditugun. Aktibitate horietan azkenean federazio ugari gaude, beraz egunetan federazioak aldatzen dira. Gure kasuan, Saskibaloko kasuan, 10-tik 14, uztailaren 10-tik 14 egongo gara hor, eta arratsaldean gauzak hartu eta bihar goizez muntatzera joango gara, baina pozik, oso pozik, oso pozik. Aurtengo urterako zerbait berezia prestatu duzute aurrentzako? Egia esan
mantenduko dugu aurreneko urtean egin genuena, jendea oso pozik joan zelako. Azkenean gu bauzkagu lau saski jokatzeko eta saski bakoitzean adin desberdineko aurra neska eta mutiak sartzen ditugu eta aktibitateak oso desberdinak dira. Normalean saski batean txikientzakoekin psikomotrizitate aktibitateak egite ditugu, saskibaloi batekin, horrelako zaiekin, konoekin eta zenbait, eta gero adinagora joaten denean jokatzen dute gehiago. Azkenean 13-12 urtekoak etortzen dira eta 4-5 etortzen dira eta haien artean jokatu nahi dute pixkat, baloia uzten diezue, pixkat programentatzen dituzu gauzak, eta haiekin egoten zara pixkat. Eta gero sari batzuk edo zerbait ematen dugu normalean, jendea etortzeko eta gustora egoteko. Azkenean eremua sortu da familiak hor pozik egoteko, aurrak leku bat izateko, eta egia esan oso ongi ateratzen aurreko urtean, eta espero dugu aurten baita ere ateratzea. Aipatu duzu, hainbat federazio ari zaretela elkar lanean, eta bakoitzak egun jakin batzuk dituela. Nola antolatzen duzue hori? Ni horietan udaletxeak esaten digu zegunetan gauden. Eta udaletxeak da espazioak banatzen dituen. Gu aurreneko urtean 6-tik 10 egon ginen, eta aurten 10-tik 14 gaude. Normalean gu futbolarekin aldatzen dugu. Futbola dagoenean saskibaloia ez dago eta alderantziz. Eta aurreneko urtean horrela egon zen, eta aurten berdin haiekin. Eta gero, federazio guztiak gure ondoan eta gu haiekin. Eta oso pozik, egia esan. Esan duzu futbola eta saskibaloia artean zaudetela, pentsatu izan duzute bien artean txapelketaren bat egitea, uztartzea, ez dakit? Egia esan ez dugu pentsatu. Ez dakit pixkat arraroa izango zen, ez? Ni adibidez, eskuekin defendatzen naiz, baina hankekin ez naiz bat ere ona. Baina, proposatu dezakegu agian udaletxeari eta ea zer esaten duen udaletxeak, ez dakit. Kuriosoa izango zen gutxienez. Horrelako espazio bat, berrikuntza izan zen, eskaintza berezi bat ematen die gazteei ez, adin horretako gazteei, eta normalean San Ferminetan kabida ez zuen jarduera bat. Hala da, ni aurreneko urtean Pablok dituzidanean, federaziotik dituzidanean, joaten nintzen atetzeko. Pixka bat, buruan ez nuen ongi imaginatzen, azkenean zolua badira adokinak, eta saskibaloia adokinekin ez da kombinazio ona, agian lurra erortzen baldin bazara, zauriak izan daitezke. Baina, egia esan, pixkanaka gauzak hobetzen dituzu, badakizu nola mugitu, ze joku egin eta ze joku ez egin, horrelako zauriak ekiditzeko, ez? Eta gainera ondoan txorrota daukagu, beraz hor badaukagu mankomunitatea aurarekin, eta aurreneko urtean egin zuen beroarekin oso ongi joan zen. Aurten hobe ematen dute, temperaturak pixkat behera egingo dute, eta beraz, oso gustora egongo gara, eta ziur etortzen den jende guztia primeran pasatuko duela, haudelako 5 pertsonan barruan, eta, haiei baita ere aipamena egin nahi diot, Iñaki badela guztia pixka bat zuzentzen gaituena, eta gero Alba Edu eta David hor gaude laurak, eta lanean goizeko 11:00-tatik ordu 2:00-tara, eta arratsaldean 6:00-tatik 8:00-tara. Nolako da zuentzat ordutegi hauek ikusita, lana eta festa uztartzea, ez zaila egiten zaizue? Ez, aurreneko urtean ez. Aurreneko urtean gainera pixkat aldatu egin dute urteegia, pixka bat aldatu da ordu erdi besterik gabe, baina pixkat atzeratu dute arratsaldekoa, izan ere 5:00 jendea iaia ez zegoen, eta gero 8:00 isten zenuenean, iaia jende guztia hor bat zegoen, eta bota behar zen dituz, iaia ez. Aurten 6:00 hasitan ikuste dut hobe joango dela, eta 8:00 9:00 amaitu egin duzu, eta iaia festa guztia disfrutatzen duzu. Eta gero goizean baita ere 11:00 ez dira 11:30 ez da esnatzeko ordu oso goizea. Beraz, primeran eramaten aldira festa eta lana kasu honetan. Eta, ez dakit pentsatu ote duzuen edo proposamenik jaso ote duzuen. Hori, 8-14 bitarteko gaztei zuzendutakoa da. Bai. Eta hortik gorakoak, zer? Aurreneko urtean ja pixka bat, trampa egiten genuen izan ere ezin ditugu barnean sartu, baina saskibaloiarekin azkenean baloia izan da eta saskiak egon da oso erraza da jendeak, kanpoan dagoen jendea pixkat sartzera, ez? Normalean baloia uzten diezu eta ea sartzen duten probatzen duzu, eta horrelako lehiaketa egiten dituzu, eta baita ere ondoan dagoen jendea baita ere parte hartzen du, eta uste dugu badela modu oso on bat, jende guztiak parte hartzeko espazio honetan,
eta bueno, guztiak saskibaloiarekin ondo pasatzeko. Eta pixkatea elkarrizketari amaiera emateko, suposatzen dut, jendea animatu nahiko duzula bertara gerturatzera, parte hartzera, ezta? Bai. Federazioan egongo gara, bihartik hasita, 10-etik 14 jendeak primeran pasatzeko, txikiek primeran pasako dute, baita ere, gurasoekan pixkat guzten ahal dituzte aurrak, ordu terdi edo, eta oso ongi egongo dira, izan ere guztiak entrenatzaileak gara, saskibaloiko titulazioa daukagu, eta aurrak ondo zainduko ditugu, eta kafeaz, garagardoa edo zerbait hartzen duten bitartean egon daitezen, ez? Ondo pasako dute, saskibaloia pixkat ikasiko dute, eta gero, norbaitek saskibaloia egin nahi baldin badu, federazioara joan daiteke eta informazioa eskatu, on jokatzen alduen egiteko. Eta, besterik gabe, etortzea ondo pasako dutela ziur. Beraz, 10-etik 14 Hori da. Goizeko 11-etatik 11-erdietatik arratsaldeko ordu bitara, eta gero arratsaldez 6-etatik 8-erdiak arte. Eta guzti hori Medialunako fosoetan. Fosoetan, hori da, saskibaloia gaudara, baina federazio ugari daude, federazio asko daudean, oraintxe bertan ez dut gogoratzen zeintzuk, baina padel, golf, esgrima egon zen baita ere, uste dut voleibola egoten dela, piraguismoa baita ere badago, federazio guztiak, gainera federazio gehiago daude aurten, beraz, familientzako, aurrentzako, primerako tokitalekua. Mil esker gurekin edo gurera etortzeagatik, Miguel. Eskerrik asko zure. Eta animo Sanferminetan kirola sustatzeagatik. Bai, saiatuko gara kirola sustatzen eta jende guztia primeran pasatzen. Eskerrik asko zuei benetan. Eta niri pena izugarria ematen dit, Jon. Ni saskibaloi jokalaria naiz, baina ezin dut jokatu, baina nire lehengusuak eraman beharko ditut, eta agian horrela tranpatxoren bat egite pixkatxo bat jokatu dezaket. Segurazki baiez, zure hor giro honean egongo zara, zure kirol maitatuan, eta segurazki gerturatuko zaitezke bertara. Horixe da. Saioarekin jarraituko dugu, oraingoan beste elkarrizketa bat daukago, Amaia, Bilgune Feministako kidea da, eta pixkat ere, Sanferminetan dauzkazuten kontuei buruz egitera zatoz, ezta? Bai, ongi etorri, gaur egun handia da zuentzat, ez? Bazkaria duzu eta gero hainbat ekimen. Konta iguzu pixkatxo bat. Bai, daramago urte batzu uztailaren 9an egun feminista edo jai feminista egiten, ez? Eta esan duzun bezala bazkaria daukagu, ordu biterritan. 120 emakume elkartuko gara, bete egongo da. Eta gero jokoak izango ditugu, lamurtean bezala ere, asko jendea oso animatua egon zela jokoetan. Eta gero badugu Pekoleta Sister kontzertua eta gero Lien kontzertua ere. Bai. Rokoren momentuz nola bizi izan dituzu jaiak aurtengo egune hauetan? Oso ongi, momentuz oso ongi da jaiak, bai. Badira urte batzuk, udalak eta mugimendu feministak elkarlanean, ez, erasoen aurkako lan potoloa edo potentea egiten ari zaretela. Oraingoz aurten ez dugu berririk erasorik egon denik, baina atzo Maia alkateak aipatu zuen kasuren bat aztertzen ari zirela, ukipenak direla, eta ezakit, zer nolako balorazioa egiten duzue Bilgunetik edo mugimendu feministatik? Momentuz, hori esan bezala ez dugu, ez, baita ere protokoloa aktibatzen da kasu gogorrenetan, ez, badakigu besterolako erasoak suertatzen direla egunero eta jaietan askoz ere, momentuz, balorazioa daukagunarekin, badirudi hori kasuren bat aztertzen ari direla, baina ez dakigu ezer gehiagorik ere, bai. Orokorrean, Sanfermin hauek lasaitasunean bizi izan ditugu, hala ere protokoloak jarrituz eta erasoren bat gertatuko balitz, zuek zer motatako neurriak hartuko zenituzkete? Bai, esan bezala protokolo bat martxan, protokolo bat dago, udaletxearekin karlanean, ez? Espero dugu aurten ere berdin jarraitzea udal aldaketarekin, ere ez dakigu
hori, protokoloa martxan jartzean, edozein emakume erasotua sentitu bada, hor badago telefonoa, tabernari batean gertatzen badago taberna batzuk eta peinetan protokoloa nola martxan jarri badakitena, orduan tabernariaren gara joan, edo norbait ondoan baldin badaukagu, haren gana joan eta martxan jarriko da protokoloa. Helburua, azken finean da, emakumeok modu libre eta aske batean San Ferminetaz ere disfrutatzea. Eta horretan, duela urte batzuk, txupinazo egunean udaletxe plaza okupatu zenuten horrelako ekimen simboliko baten moduan. Nola ikusten duzue garatu dela azken urteetak mugimendu feministarekiko eta baita erasoen aurrean zein emakumeen presentzia zabaltzeko eta areagotzeko lan eta kontzientzia hori? Nik uste gutxinaka bagoazela, ez? Duela urte batzuk uztailaren 6an hor plaza hartzearen kontuarekin, ez? Horrak gaurko eguneko ekimenekin, azkenean 120 emakumeen elkartzea eta simbolikoki ere plaza hartzea eta hemen gu ere jaitaz disfrutatzea. Eta pixkanaka ikuste Iruñean hiritarrak kontzientzia hartzen goazela, pixkan naiz eta lan asko geratzen den oraindik, baina pixkanaka horretan gaude, ez? Hurrengo urterako 120 pertsona zaudete gaur, 120 emakume zaudete bazkatzeko hurrengo urtean aforoa ahalik eta gehien betetzea espero duzute edo gutxienez mantentzea? Espero dugu mantentzea. Printzipioz, 120 pertsonentzat lekua zegoen eta bete dugu, orduan espektatibak bete ditugu, bai. Bizkanaka nik uste ere jende gehiago hurbiltzen doala, ez? Igual Bazkarira ez, baina ongeiro kontzertuetara edo, bai. Bueno, dagoeneko uztailaren 9an gaude, ez aipatu dugun bezala, gaur Bazkaria duzue, baina zuk hemendikan aurrera eta 14a bitarte ze asmo duzu San Ferminetaz gozatzeko? Egia esan oso San Fermin zalea naiz, ordua kalean egon, alde guztia, Bazkaria edo Bermutera, gauean, kontzertuetara, disfrutatzera. Egon bereziren bat dago tartean, gaurkoa aparte, klaro? Gaurkoa berezia eta bestea etortzen dire moduan, bai. Badago ere Fuerosen La Furia jotzen duen egunean, baita ere La Ira, beste neska potente batzuk direla, orduan horretaz ere disfrutatuko dugu. Eta, bueno, elkarrizketari amaiera emateko edo, ez dakit gure ikuslei zerbait komentatu nahiko zenieke, agian mezuren bat emakume zuzendu edo? Jaietaz disfrutatzea. Gure espazioa hartu behar dugula, presentzia izan behar dugula eta aski izan behar garela jai hauetaz disfrutatzeko eta horretan egon behar garela. Mila esker Amaia gurera hurbiltzeagatik eta animo egiten duzuen lan guztiarekin. Eta, Jon, gaurkoz bukatu dugu saioa. Pixka bat, hodeiak lagun ditugu, lehen hasieran baino gehiago, euririk egingo aldu? Espero dugu ez, Alek batez ere Bazkariak jendeare kaletik animatzeko eta egunaz gozatzeko, baina ikusiko dugu. Gu momentuz, saioa amaituko dugu, bihar berriz ere hemen egongo gara. Orduan? Joan beharko dugu pintxo hartzera. Bai, joan beharko dugu. Bihar arte. Agur!